Bizkaiko Foru Aldundiak enpresa txiki eta ertain eta langile autonomoi bultzada berria emateko 14,8 milioi euro inbertituko ditu 2013 garren urtean. Hala iragarri du Imanol Pradalezek, ekonomia sustatzeko diputatuak. Bizkaiko Foru Aldundiko Gobernu Kontseiluak enpresa txiki eta ertaini eta autonomoi bultzada berria emateko 2012-2015 planaren bigarren faseari dagozkion dekretu berriak onetsiko dituela. Guztira 14,8 milioi euro aprobatuko ditugula, onetsiko ditugula datorren asteartean. Diputatuak adierazi duenez, datorren astean onartuko duten plana, funtsezkoa da Bizkaiko ekonomia eta enplegua suspertzeko estrategian. Izan ere, lurraldean, 50.000 autonomo eta 15.500 enpresa txiki daude. Laguntza hauen bidez, Foru Aldundiak 330 autonomori eta 750 enpresa txiki eta ertaini laguntzeko asmoa du. Horrela, 15.000 lanpostu finkatzen lagunduz. Otsailaren 26an onartuko dituzte laguntza berriak, dena dela gaurko agerraldia 2012ko laguntzen balantzea egiteko baliatu du Pradalezek. Inbertsio globala gutxi gora bera 12 milioi eurokoa izan da. Eta jarduera hoiei esker, Bizkaian finkatu dugun enplegua 14.500 lanpostukoa izan dela. Enpresa txiki eta ertainak eta langile autonomoak sustatzeko 2012ko planaren barruan emandako diru laguntzak 3 arlotan banatu ziren: berrikuntza, inbertsioa eta nazioartekotzea. Eta urten ere modu berean banatuko dituzte laguntza hauek. Berrikuntzaren alorrera 8,5 milioi euro bideratuko dira. Horrela, 330 enpresari lehiakorragoak izaten laguntzeko nahia du Aldundiak. Inbertsioaren alorrean berrikuntzak ditu aurtengo planak. Txikizkako merkataritzari laguntzeko, hau da, 6 langile baino gutxiago dituzten enpresei laguntzeko partida berezia aurreikusten bai da. Nazioartekotzearen alorrean berriz, 175 enpresa txiki eta ertain laguntzeko asmoa du Aldundiak. Eta alor honetan berriro ere berrikuntzak. Datu zehatzik aipatu ez badu ere, merkatu berriak bilatzeko asmotan Mexikora joko dutela aurreratu baitu Imanol Pradalezek.